En el flamante municipio de Usánsolo late un taller donde cada puntada nace con calma. Allí, Nagore de la Torre Amurisa da vida a N-Gertu. Prendas y joyas únicas creadas desde 2021 con filosofía Made in Vizcaya. Son piezas cercanas, hechas con telas recuperadas, materiales locales y proveedores del entorno que refuerzan la economía circular. Cada bolso, abrigo o anillo es distinto, porque Nagore no repite patrones, experimenta y deja que cada tejido sugiera su forma. N-Gertu, Premio Cecobi Made in Vizcaya. Bueno, nire izena Nagore da eta nina N-Gertu proiektuaren atzean dagoen pertsona eta proiektua Usansolon dago. Proiektu honetan bitxigintza eta ongintza produktuak sortzen dugu, bertan gure helburuetariko bat da gertukoa zaintzea. Bai gure produktuak sortzen, zein gure produktuak saltzen. Eta horretarako bertan Usansolon tailer denda bat daukagu. Eta hori esan gure dago, espazio berdinean produktuak sortu eta saldu egiten ditugula. Gure produktuak sortzeko prozesu guztia dendan bertan egiten da, gure tailerrean, bai diseinua sortzetik, zein patroiak egitera, eta bai makinetako prozesu guztia. Bertan ditugu josteko makinak eta bai zilarrezko bitxiak sortzeko behar dugun makina guztia, eta orduan bertan espazioan egiten da prozesu guztia. Bertan dauzen produktu guztiak artisauak direnez, horrek esan gure dau diseinuak propioak direla eta bertan bakarrik topatuan direla. Eta egia esan, ilusio handia egiten dit sari hau jasotzea, ze bultzada bat da, ez da erraza proiektu txiki batek enpresa handiek daukaten joeraren kontra joatea, orduen eskertzen dira olako gauzak egitea. Eta bide batez eskertzen dut bai proiektu hau abesten dagoen pertsona guztieri, eta Cecobiri horrelako gauzak prestatzearren eta nire proiektua kontuan hartzearren.